Askotan ikusten duzue telebistan albisteak ematen, eta gaur bertan izango da, kozinatzen. Andrea Arrizabalaga etorriko da. Juhu! Teleberrira joan aurretik, gure sukaldetik igaroko da Andrea. Gure gaurko errestak ez du haragirik, arrainik, esnekirik, ez arrautzik ere. Zergaitik, Andrea veganoa delako. Eta ez genuen berak jan ezin duen plater bat egingo, ezta? Txitxiroak kurriarekin, tofu nahasia eta aguakate eta anakardo patea prestatuko dugu. Ikusiko duzu zeinen plater goxoa. Lardi baserrian, Getaian, aguakate ekologikoak hazten dituzte. Duela 30 urte inguru ekarri zituen hasiak Ameriketatik Liberen aitak. Eta garai hartan bere aguakate zaila Euskal Herriko lehena izan zen. Fruitu honen berezitasunak ezagutuko ditugu. Ira eta jatetxean sukaldaritza tradizionala, etxekoa egiten dute. Familiaren 4. belaunaldia dabil gaur egun jatetxea gobernatzen. Onjo krema bat prestatuko digute gaurkoan. Teleberriko aurkezle baten modura emango diot gaurko saioari hasiera. Jueves 17 de febrero. Comenzamos. Kaixo lagunok, eguerdion, hementxe nago, Andreakin, zemuz gaude. Ondo. Zukalden zemuz moldatzezea. Bastante ondo. Bastante ondo, Bai, inin bihar, ez da? Gustatzen zaizu gainea? Bai, betidanik, bai. Ados, gainea, errezeta vegetarianuak hor ibili bihartzea beti gauza berrik ikutzen, ez da? Bai, bueno, horretan berrianaz, baina hor nabil. Horzabiltza, bueno, gaur beste errezeta vegano bat ingo deu. Zuek bai Platon hemen bezala inbeste kamera, zuzendari, sonido gile, danak eukitzea dituzu parian. Ba, esango txut, hainbeste jende Platoan ez dago. Ze Platon gauz, ba, igual, aurkezlea, eta gero hiru kamera, eta regidorea, eta listo. Ados. Osea, que hemen jende gehiago dago. Vale, ados. Bueno, moldatuko geha, ikusiko zu eserrez eta eharra ingo deu txitxirio batzuk, kurri jakin, gero hemen ingo deu tofua nahaztuta, eta gero pate bat ingo deu, aguakate eta anakardokin. Ba, pinta oso, na? Ados, adilagunak, errezeta bikaina, eta gonbidatu ezin hobia. Bueno, lagunak eta Andrea, garatuko izun nundi noa ibiliko gehan, bale? Osagai desente askau hemen, baina bueno, azteko txitxiro batzu ingo ditugu, eta txitxiro egiteko lehendabiz ingo dugu, tipulina eta baratzuriak gorritu, lapikuan, botako dio erramua, hoi pixka sukaldatzen utziko dugu, eta ondoren botako dio apio pixkat, asana joa, porrua baitare, eta ja horremango jo fundamentu pixkat, eta botako dio ja kurria, kominua, pipermin pixkat, eta lagako deu hori pixka sukaldatzen. Ondoren, botako dio emendakau esnia, koko esnia, emendakau mangua, botako dio baitare, eta ja, hoi dana ondo naztuta da honian, botako dio limoian asala, eta txitxirioak ebai, dakaudela ja egosita, bale? Eta azkenengo egosi puntu emango jo, eta hoi prest, hoi izangoa oinarri ja. Baitare ingo deu tofua. Tofu aiteko, ingo deu hemen. Betu, hemendikan apio pixkat hartuko deu, tipula gorria, baitare jengibria, sukaldatuko ditugu pixkat, eta gero botako jo, tomate murriztua, kominua baitare, piperra utza, eta bukaeran hori ja landuta dakaunian, botako jo tofua puskatuta dana, bale? Eta gero laguntzeko, patetxo bat ingo deu, eta hemen jarriko deu, aguakatia ingo deu dana zanpatu, anakardoekin, botako jo limoi pixkatola goxo puntu emateko, eta gatza pixkat bixigarri jokitzeko, bale? Ba, plan ederra. Bueno, plan ederra. Lanen hasiko geha, eta baitu, jarriko zehazut baitu tipulakin, jengibre puxketat emango izut, eta apio puxketa bat ebai. Baitu, horla muztuko dut, tak? Eta ni usten dola puxketatxo batekin, nahiko izango deula, bale? Ni hasiko naiz hau esek bai zuritu eta sartaian jartzen, eta aldi berian itzein inbiar dugu hemen, bale? Bale, eta tipula zelan ingo dut. In lauki txikitan. Bai, dena lauki txikitan, da hola txukun gelditzen bada, gero ez dugu birrinduko eta zerre, hola xautziko dugu.
Bueno, ikuste zaitugu beti hor guri notiziak ematen. Bai. Baina badakire bai reportari moduan ibili zehala eta beste hain lan indako izehala, ez da? Denetari. Denetari. Lo que manden. Zein dago gokoena, izan dana, zuetzako? Kasetaritza gustatzen zait, denetarik. Orain oso gustora nago, egia esan, ze nabil egiten gauza ezberdinak. Igual didaktikoagoak edo pantaiak egiten ditut, gero noiz amin aurkezten dut bai, eta orduan gustora nago egia esan. Batxutan gaia latza da edo gatza prestatzeko, denbora behar du, baina gero emaitza ikusten dozunean eta polita geratzen denean, ondo sentitzen zara eta gustora nago, bai. Bai, lanak batzutan zailagoak izaten nienean, gero kostasuna handiago izatea bai, ez da? Bai. Bueno, eta zuk albiste bat prestatzeko garaian. Zuk prestatzen dezu dana eta gero area jun bihartzea eta ezakit zuzendari bada onda beratzen dizun, ondo, aurre, aukez, hau bestia. Aurkezten dudanean albistegi osoa dinozu? Bai. Dena idazten dugu. Dena idaztezu? Bai. Hombre, beko guz kasetariak, igual, beraiek lantzen, bideoa egiten badozu, kasetaria basara eta bideo bat egiten badozu, bideo horren sarrera kasetariek idazten dute, baina gero guk landu egin behar dugu, eta apur bat gure erara jarri, moldatu, eta pizkazu lasai ibiltzeko, txukun ibiltzeko. Bai, baina lana handia da, Vale. Ze ordu beteko programa da. Horregatik, baina adibidez, ordu beteko programa, hori, behatzitan, igual, zuzenian astea, adibidez. Ze horretan itxibi asteatea, ze horretan astezate prestatzen. Eta gero, azken orduko aldaketak bai, igual, azken momentuan notizi berri bat sartu da eta dana hankaz gora jartzizu, ez da? Hori da okerrena, azken orduko gauzak dira okerrenak. Baina normalean, arratsaldeko 3 sartzen gara, makillajean egoten gara ordu bete, eta hortik aurrera, bilerak, eta gero prestatu, eta 9etan platora. Normalen beti gauetan ikuste izut, eta zuke guarditan eba egiten dezu. Eberez, gauetakoa erresago izango, ez da? Eguarditakoa ibeituz esan duen, eta pixkat harrapatu, eta zoze gehitu, ez da? Bai, niri eguerdikoa iruditzen zait lokura bat. Bai, ez da? Osea, da infarto modukoa. Infarto modukoa. Bai, benetan. Bueno, esaltu esan igual laizte jarriko izue bertan da, Behin editore batek esan zidan, goizeko teleberria sala, menu del dia, eta gauekoa a la carta. Ja, landutakoa, eta egia da, eske eguerdian egin aldozuna, osea, sobrevivir. Sobrevivir, ados. Eta bueno, esan dezu hilatanetan ibilizeala, eta adibidez, kasetari bezala ibilizeania kalian da holare, bai goxatu izan dezu, bueltatuko zinean hortara, edo... Bai. Eta bideoak egiten, eta polita da lana. Niri gustatzen zait, benetan. Batzutan gogorra, eta kalea gogorra da, neguan batez ere. Dudik gabe. Gero jendea ere, batzutan ez du laguntzen jendeak, baina bueno. Hori gertatzen da, bai. Baina nik adibidez, behitu, hemen dago, hemen guen plato baten gaudela, goxo, negu partia, baina gero, udaberrian, historias abokados, baserri batea, beste batea, egun pasa, leku berrik ezautu, bai harra da, ez da kalen ibiltzia. Baina zuk esan dezuna, kilo txarra tokatzea, ja no ekaitza, horri bili egar da, bai. Termikoa garrita, venga, aurrea. Bueno, eta hau guztia, nola zizina, lehen biziko urratzak nun nintzen itun? Bekaduna izan nintzen Euskal Telebistan, hori lehenengo pausua izan zen, baina gero ez nintzen geratu. ETB-en, cosas de la vida. Eta Decathlonera joan nintzen, kajera moduan. Bai, Vale. Zenuen beste aukera izan. Bai, kirola ropa esaltzean, ez da, orduan? Hori da. Hori denetari, snowboard, ketxua, eta hori guztiakin. Hori dana. Eta gero bai, deitu zidaten, eta orduan bai, sartu nintzen Euskal Telebistan. Baina beste telebistatxon bat nintzen nulanen bat, ez da? Bai. Lehenengo aldia izan zen Bilbo Visionen. Bilboko telebista batean. Vale, zeitezen nun bertan. Bai. Ara joan nintzen, master bat egin eta gero, kasetaritza master bat egin eta gero, praktikak egiteko, udan, eta egon nintzen, kasetari modun, zinmaz, azte nagusian, txorraditak egiten. Eta derrepetan esan zidaten, venga, aurkeztuko zenuke programa, azte nagusiko programa bi astez? Bai. Nola ez, Eta holan, bi aste bakarrik. Bi aste, eta esperientzi polita izan zan hori. Bai. Hombre, ikusteko. Guen zenbat urte hori pasada dela? 20 igual. 20 urte, bai? Bai. Nik 20 baldaz kasuzuko, 22 matu da kasulata. Bai. Ai, ama. Ya me gustaría. Vale, ados. Eta nola nintzen un salto oiga gero ETB-a, zertako deitu zizuen? Behitu egiteko burtsa.
Gurtxa, zer da hori? Burtsa, IBEX 35 eta hori dana egiteko... Lehen... Ez da, erreza izan behar hori ez da? Ba, aspalditik ez dute egiten, baina lehen egiten zan bideo bat beti albistegietan, amaieran, kirola baino lehenago, burtsen egoera asaltzeko. Eta nik bideo egiten nuen, gaur egunen eta teleberrin. Jendiak konsejok eskatzez izkizun nun inbiartitu bere diruak eta hola? Hori bai ez zitzai dela gustatzen. Baina, bueno, azteko... Karo, da hona baietz esan da aurrea, ez da? Bai, hori da. Vale. Eta, bueno, hortikan gero ze, ja kalea edo... Gero ja, asteburuko albistegietan egon nintzen kasetari moduan, erreportari moduan, eta hor egon nintzen 5 urtez. Eta gero bai ikasten bat egin nuen, aurkezteko. Niri esan zidaten zala sustituzioak egiteko, bai jendea bilatzen ari zirelako, eta zinbaz egin nuen. Eta azkenean, gaueko teleberria bukatu nuen. Eta hori. Bueno, hori da, guztua egon diala, eta guztua egon zehala zue bai, ez da? Danok elkarlan txukunin dezuela. Eta txikitatik garbi zenukan igual kamera aurrian kasetari o aktori egolako gauzakin nahi zenitula? Ba, beira, nik uste dut konsiente enintzela. Lo que pasa, aita, betidanik egiten zuen lan, aitak egiten zuen lan, kabi milan. Kamara moduan. Eta kamara da, argazkilaria. Eta orduan etxean beti zegoen kamara bat, eta ni beti negoen kamaran aurrean. Behin egin nuen, teleberri bat, albisteki bat. Bakatu dizut, Ondo txikitu dut? Ezin hobe. Notatzea, txukuna zehala eta ibiltze zehala, bai? Bueno. Hau botako izu garbitzea. Bueno, bota, eta txian ja ibiltze zinen ja zure zaiak erakiten ordun. Eta behin egin nuen albistegi bat nire logelan, panpinekin eta... A ber, moldatu hori, nola intzeten, Bai, hartu genuen kutsa bat, panpin baten kutsa bat, kendu genuen plastikoa, eta hori izan telebista, orduan ni atzean jarri nintzen, eta hasi nintzen, nire albisteak kontatzen. Jirafa bat galdu da ez daki non, 2 pinguino agertu dira, dana animaliei buruz. Eta horri izan zure lehendabiziko urratzak etxia, baina hor ja grina esatu zitzaizun. Ba, igual, ez dakit, baina esaten dut, konsiente nintzen, gustatzen zitzaidan betidanik. Zenbat urtekin hori, adibidez? Hori, 6-8 urtekin. 6-8 urtekin, vale. Eta, bueno, gero ikasketak itea eta bukatu zenun ni pentsatzen dut batxillerra eta hori, eta gero ja juntzinean ja kasetari izateko ikasketak itea, edo... Bai, gero bai, Leioan. Leioan nintzen ditu. Ikasi nuen, bai, eta... Gauza bat, hau egiteko, ez da hobetu egiten... Raiatuta, no? Bai, edo... Piskat beltza dago barrutikan, ez da? Bale, behitu gauza tingo dugu, Ingo deuna da, hemen dakazu, raiatzeko, azalak enduko jo gorrela piskat, bueltan. Ez que nik behin ikusi nun truko bat, tenedor bategaz. Bai, talerra, bai. Baina, bueno, hola ingozu, piskat azalak endu, eta gehiagi ez, baina honean gastatzen baizu horrela rara, eta gero pastatxo hori honekin juntatu, eta gero dana elkarrekin botako dugu, bale? Perfecto. Agurreko dugu, horrela xe, zeu zaina dakan, Bai, zeharra da. Bueno, eta hemen bagoaz ja, txerrek itxarrak aurreaka, ni hauek hau garbituet, bueno, utziko dugu pixka zukaldatzen, eta bitartian jungo gea, getairaino, ikusiko zue aguakatiak bertan nola hasten dituzten, Lardi baserrian, ikusi zeleku txukuna, guazen bertara. Kaixo Joseba, ni Libegoenaga naiz, Getaiko Lardi baserriko kidetako bat, eta gaur aguakatian inguruan hitz egingo dizuet. Lardi baserria atzean deun hau da, eta duela 30 bat urte sortutako proiektua da. Nire aita hemen auzoan bertan jaio zen baserri batean, eta nekazaritza familitia torkio, baina garaiko nekazaritzak etzun konbentzitzen, eta amakin Ameriketa intzitun bidaia batzutan, konturatu zen autosufizientzia eta nekazaritza ekologikoa irizpietzat hartuta bizi proiektu bat sortzea posible zala, eta argatik baserria eraiki zuten, inork nahi ez zituen lur saietan, utxetik gaur egun dakaun produkzioa sortzeko. Baserri hontan sasoiko produktuak lantza ditugu, negutegirik ez deulako, eta frutu eta barazki ezberdinak lantza ditugu, denetik. Ilarrak, babarrunak, tomatiak. Aguakateak duela 30 bat urte ikusi zituen lehenengo aldiz aitak Nikaraguan, eta pentsatu zuen ezinezkoa izango zela hemen landatzea, baina Kalifornia indako bidaia batean eta klima aldetik antzekotasuna ikusita, Kalifornian berretsi zuen
izan zitekela, eta egoskorra denez oso, pentsatuzun etxe ondoan, zuhaitz bat landatzea, eta ondo atea zitzaion, gaur egun zutik mantentzen dalako. Ordutik ona, saiatu gea produkzioa haunditzen, eta adibidez, hemen dazkau aurten sartutako zuhaitz batzuk, eta goazen oain, duela 10 urte landatutakoak ikustea. Duela 10 urte landatu genitun 70 bat aguakate zuhaitz, bakan batzu gehatzeia, baina hau da hoietako bat, eta atzean deguna duela 30 bat urte landatutakoa da. Aguakate zuhaitzak bi faktore garrantzitsun menpe daude, bata da ura eta bestea da beroa. Urai dagokionez, gu euri-uraz bakarrik baliatzegea, eta hori oso garrantzitsua da, izan ere aguakate konbentzionala eta aguakate esportatuak sarraski handiak aida egiten klimari leku oso idorretan landatzen dalako aguakate hau, eta ur eskasi handia eragiten dulako. Guk ura badeu, baina falta deuna berua da. Eta aguakate zuhaitz asko erretzen dira. Aguakate zuhaitzan beste berezitasun bat da, autoernalketa prozesu bat ematen dula. Goizetan emia da, arratzaletan arra da, eta argatik beste fruta arbolak ez bezala, bakanduta landatu daiteke. Ez dulako beste zuhaitzik behar ernaltzeko. Guk etxean bi aguakate baridade lantzaitugu, kiskurra eta lixua deitzen diegu. Zuhaitz honek adibidez aguakate kiskurra ematen du, atzean degunak lixua. Bian artean ez dago ezberdintasuna handia, ezberdintasuna zaporean dago, nik nabaritzen dut, jendeak ez du nabaritu ere egiten. Aguakatea jasotzeko garaia oain hasten da, eta lehenengo izotzak hasi arte irauten du, baina zuhaitzean oso egonkor mantentzen den fruta bat da. 3 bat hilabetean egon daiteke zuhaitzean, ez da zuhaitzean heltzen, hain zuzen ere, heltzeko prozesua behin jasotakoan haste zaio, eta bueno, hau duela egun batzuk bildutakoa da, eta oraindikan gogor xamarra izango dan arren, erakutsiko izuet. Guk aguakateak txortenetik jasotzen ditugu, izan ere kontsumitzeko garaian gehiago iraute dute. Ez da erresa aguakate zuhaitz bat biltzia, adarrak oso auskorrak eta malguak ditulako, eta zuhaitz bakoitza oso ondo ezagutu behar da bertan ibiltzeko, oso gora igo behar baita. Guk eskaira erabiltze dugu, baina gehienetan zuhaitzean gora igota biltzeitugu. Eta gero egia da, normalian beko fruituak hartzeitugula lehenengo, edo zein fruta arbola bezala lapurreta asko egoten dialako jendeak ez baitu ikusten fruta arbola baten atzean zelan daun. Salmentari dagokionez guk jasangarriak dian kontsumo dendetan, eta bertakoa eta naturala dan produktua baloratzen duten jatetxetan saltzen dugu aguakatea. Nutrizionalki superalimentutzat hartu dute, omega-3 eta grasa on asko ditula esate baitute. Gu Iberiar penintxula iparraldian edo Bizkaiko golkoan behintzat lehenengotakoak gehala uste dugu aguakatiak landatzen. Bueno, Joseba, gaurkoz bukatuet nire lana, eskerrik asko errealitate txiki hauek ikusarazteagatik, eta hemen itxengo izugu, zuhaitz artean, Getaiko San Prudentzioko Lardi baserrian. Eskerrik asko, agur! Ai, ama, Libe, kontu zibili zuhaitz horien gainetan, Zetxukuna dazkaen, Bai. Eta egia esan, eharra da ze aguakate azten dian bertan, da jende esateu, emateula tropikokoak diala, eta earkipeak esan duen bezala. Baina zautzan eba dago, hola, guain dela 30 urte, baino gehioko aguakatero bat, kiston aguakatek emateitu. Baina dago poligonuan leku baten iskuto, eta ez dut, esango numza, jendea beha esan duen bezala, arrapak erdi asko ibiltzea, eta... Bueno, mil esker, eta pasatuko naiz, bertatikan, hobeto zautzea dena. Ondo jarraitu. Bueno, gurean jarraituko deu, eta hemen, barazkik, abaratzuia eta tipula dakau, erramuakin. Eta guain botako izkiot beste espeziak, eta gehoia botako dut azean joa, apio eta porrua. Eta zu lagundu bihertiazu, behitu hemen mortero jarri deu, eta inbiar deu, pate martxan jarri, bale? Ordu hauek, dana botatzen baituzu gehiagin astuko, hobeto da launaka edo bota, lehen da bizi, enbede gola hasi mota ondo zanpatu horrela, vale, egan ateatzen bada berriro sartu, eta behin ondo zanpatuta daunean, gero ja puri ingo dugu, bale? Hoi zure kontu, eta ni jungo naiz barazkikin. Eta bueno, aldi berean kontatu jaki aldetikan, vegano inzea, Bai.
Zer dela eta? Kontzientzia batik. Kontzientzia batik egin bat. Bai. Vale. Eta, prozesua izan da oso luzea. Oraindik ere geratzen zait. Zenbat denbora hasi zea eta noiz... Umea jaio zenetik hasi nintzen gehiago keskatzen, ezta? Jaio baino lehenago, bai, hau da 3 urte baino lehenago, 3 urte lehenago, barkatu, hasi nintzen, okel gutxiago jaten, enbutidoa kendu nuen, hori, bakarrik igual kalean jaten nuen okela edo arraina, eta etxean dana barazkiak eta frutuak eta legumbrea eta hori dana. Vale. Eta ja umea jaio zanean ja ez dakit, keska handitu inzan nire barruan. Eta pentsatzen zeutziko deun behaientzako biara munian, ez da? Ez bakarrik animaliengatik, baita guregatik ere, eta inguru giroa, gure planeta. Orduan, ja lakteoak kendu nituen, arrautzak gero ere bai, arraina eta, dana, izan zen pizkanaka, baina eta duela urte bete, ja serio jarri nintzen, eta... Ez que berez, serio jarri behar da, bestela zaila izan behar du, ez da? Une oro dakazu leku guztietan gauzak arrautzakin, da gauzak esnekin, gauzak aragilakin... Eta bakarrik zauz, beti. Ja. Ze nire familian, eskerrak nire aizpa hasi zela ni baino lehenago, honetan, eta baina eske bestela bakarrik zauz. Eta oso gatza da, ze gure gizartean, Euskal Herrian batez ere, dana ospaltzen dugu. Txerrikiekin, bai, baskatzen, afaltzen, eta orduan zara familiako arraroa. Gogoratzen dut behin nire bikotekidearen amumak galdetu zidala. Orduan, zuk ja ez dozuz jaten bigarren platerak, ez da? Bai, baina edo plater kompletoagoak jaten ditut, edo ez dute ulertzen. Eta, karo, ama izan nintzenean asko argaldu nintzen, asko pilo bat. Eta oraindik ere ez dut berreskuratu, laktantzia batik eta hori dana batik, orduan beti izaten doztie, eske oso argala zauz, proteina falta jatzu, nutrienteak, ez daki zer, jan okela, eta analiziak egin ditut eta dana, eta superondo nago, inoiz baino beto, baina argalago. Sin más. Eta adibidez, proteina hartzeko, eta tofu hartuko zu, txitxirioak hartzen dituzu, ez dakit, eta esaten dute... Anakardoak, bai. Hori da, gau guztiak, dana dia baliagarriak, baino, nahiko hartzen da jakitek gan, betire bai hartu behar da, batzuk esaten dute igual gero omega 3 pizka bihar dala, edo... Omega 3 fruitu lehorretan deko zu. Fruitu lehorretan, tope janbiarko zendun, ez da? Ez hainbeste. Ez hainbeste? Ez da inzaia. Ez da inzaia? Ez. Gure hori da, hain betiko zeakoak gehan nahi, hainbeste kostatzeko ni pixkan neandertala nahi, zebai alde hortatik an. Eta nik egia esan, gure baserrin... Etxean badekon dik neandertal bat, ezakela zai. Etxea urrutira bihar orduan, ez da? Hori da. Eta etxeko guztik adibidez iten du orduan veganua, edo... Bai, etxean bai. Gero kalean ja bakoitzak nahi duena. Baina etxean... errespetatu egiten dira. Eta gogorraite zaizu zuri adibidez norbait, inbiri jamate izu norbait arrautza prejitua jaten nahi da nian? Beira, justo arrautza frigituak bai. Bai, ez que horri izan, ni arrautza prejitu gabe, ez que esatet igual ez dakit, igual... Arrautza frigituekin bai, baina... Azten zara irakurtzen, eta konturatzen zara, beste aurrera pauso bat eman behar dozula, eta... Batzuek esaten dute hori radikala dela, baina... Tortilla gabe nola, tortilla patata gabe nola behizizea, nola iten dezu? Tortilla patata iten dut, baina veganoa. Bai? Txitxirioekaz. Vale. Txitxirio, irinekaz. Vale, txitxirio irinakin, nola iten dezu hori adibidez, jendi jakiteko? Patatak berdin, tipulagaz, eta bidana. Eta gero, arrautza bota beharrean, egin behar dozu, masa moduko bat, irinagaz, txitxirio irinagaz, gero nik botatzen diot soja esnea, apurtxo bat... Kermatxuago gelditzeko, ez da? Bai, esango dut, salda apurtxo bat, kaseroa badago beto. Barazki salda, pentsaten dut izan. Bai, claro. Eta nahazten dozu, eta arrautza ematen duen arte. Gero botatzen diozu apurtxo bat, Himalaiako gatzaz, baltza dana. Bai. Horrek deko arrautzu zaina, azufrea dekolako. Eta orduan horregaz ja, nahazten dozu, patategaz, eta batzutan botatzen dio txorizo veganoa, edo urdai azpiko veganoa, gazta veganoa, eta berdina ez da. Ez da inoiz izango. Ez bada berdina, ez da berdina. Ez da berdina, baina ona dago, eta
Ondo. Eta faltan ez dezu botatzen igual, getai aldea zuaz eta parrilla usaiak eta hola dauden nian da ez dizu, edo atzeite izu ja. Ez, atzera ez. Atzera ez. Bueno, baina, autituan nago, eta da hartu dudan erabaki bat, eta arraina bai, batzutan inbidia ematen dit, ze usaina, eta eske duela 2 urte hartu nuen azkenengo aldiz arraina. Arraina, ondarrun, errebolloa. Errebolloa bat, hemen eukiko zu bizitza guztian gordeta. Bai, baina orduan, gogoratzen dut ondino, ondarruko jatetxe batean, ikusi nuen errebolloa eta esan nion nire bikotekideari nire urte betetxea esan gainera. Hau azkena izango da. Bai, Bai. Eta esan da hin. Egin nun bai. Eta esan behar nizun adibidez, zure txeko norbaiten zorionak dianian, bazkaltzea eta juteko, segute zate, jaki veganoa dauden leku batea bakarrikan, edo... Ez, danatarik, edo... aukera veganoa badago, perfecto. Moldatu iten zea eta listo, no? Bai. Hombre, veganoa bada, nire aizpa eta niretzako asko sober. Claro, aukera zabalagoa dago, eta elikadura kompletoagoa esaten dare bai, ez da? Niri asko gustatzen zait nirekin datorrenak eskatzen duenean aukera veganoa. Claro. Osea, postu egiten dit horrek, pilo bat, sentitzen super, babestuta, ez dakit. Ez na sentitzen nahin bakarrik. Baina, bueno. Leheno esan desunare bai, gaur egun egia esan gure umek eskolan, leheno esan desunaz, bigarrengo plateraz ez dezu jaten. Egia esan menuan, asko, honik hastian 2 aldiz juten dira. Ezin dugu ume jaso bazkaltzeko, eta juten dira 2 egun horietan umiak jangelara. Eta jaten dute, lehendabiziko platera txitxiroak, bigarrena sopa, lehendabiziko platera entxalada, bigarrengo lekak. Osea, aurrenengo plater 2 aldiz askotan jaten da gaur egun eskoletako jangeletan. Eta egia esan gero, ligeruago zaude, ez da? Eta osasuntxuago da. Hori, ez dugu behar hainbeste proteína. Jaten badozuz txitxirioak, gero okela ez dozu behar. Ja, badeko zu proteína. Egitan ez dozu behar. Usaiak inda, Bai, hori bai, baina behar ez dugu behar. Hainbeste gauza ez dugu bihar bizitza hontan, ez dugu biharren erropa berrik erostia ere ez. Hilapan digira jutia ere ez dugu bihar. Baina, ondo tortzea, ez da? Ja, nik ulertzen dut. Baina behar ez dugu behar. Eta gainera, normalean gehiegi, proteína gehiegi jaten dugu egunean. Nik jaten nuen gehiegi. Nik, orain badakit eta orain konturatzen az gehiegi jaten nuela. Eta adibidez, espezialidadeen bat o plateren bat esatezuna hau astero jaten deu, edo ezingia. Beti bai dala pixkat erresago da en dieta vegano da kasunian desorekatzia zure elikadura. Ez dakit nahi zen, igual proteina bai jan bihar dituzula, ezin dezu honen txalada jaten da, bihar dezu adibidez... Dieta vegano bat da, beste dieta baten modukoa. Dana bezala ekilibratu esan bihar du. Hori da, danatarik jan behar dozu eta jaten jakin behar dozu, gehienek ez dakigu. Ez dakigu, ez. Jakin behar dozu... Botatzei goena jaten deu, eta venga, aurrea. Eta gero buruko mina, o tripako mina, o... Ematen du jaten badozula legatxa saltzan, joia dela hostia, plater super kompletua. Eta non dauz... Eta txirla balin bazka ja ni te digo, Eta non dauz barazkiak. Claro. Eta non dago... Esango dut da, zerealak, non dago legumbrea. Behar dugu, hori egunero jan behar dugu. Dudi gabe. Eta ja vegano iten dezunean dieta, nahi gabe jan iten dezu, ez da? Claro. Bueno, hemen, beitu barazkik, botaizkio gainuntzeko barazkik, utziko dugu pixka lantzen, eta gero botako diot mango pixkat, botako diot txitxiroak eta esne kokona, eta bukaeran, martorria eta limoia botako diot. Hemen bai botako diotela ja, beitu, botako diot komino pixkat, lantzen juteko, bale? Pixka baino gehiago. Kominoa nahi asko gustatzen zait. Adibidez, hummusa egiten dugu etxian ebai, desentetan, eta nik kominuekin nahi dut. Eta Natali nahi du beti komino gabe. Eta hor dakau beti. Osea, komino da berezia, gustatzen zaizu, eta izu gustatzen. Nire gustatzen ja, bai. Nire bai, asko gainia. Baina, potente da, pixka bota biera. Nire esaten dut, espeziekin da, gatza bezala, neurria mota bihar zaio gauzak. Bueno, bagoaz hemen, hau emartxan dakau, gero botako dio tofua hemen eta limoia, eta hemen esan duen bezala, gainuntzeko hor zemuzuaz borrokan, oso ondo bitu, nahiko hautza gelditu da, gero ikusiko zu, aguakate bota eta ondo gelditu, eta ja, eskua gaina indartzen egongo zea, ez da? Mira. Bueno, eta bitartian jungo gea, iraetan jatetxea, iraetan dao,
eta ehundoko platera prestatu duen onjokin. Ongo xopa bat eta gorringo bat eta zuetzako igual ez baino. Moldatuko ginen. Venga, guazen bertara. Hemen txedazkau, barazkik ia inda eta hemen ja ikusi zen fulamentu hartu du nuek, Hor nola zoaz? Ondo. Illa praline bat, indiaz, Praline, azukrea bota eta praline gozenun. Bueno, bota pixka duainen. Aguakatek jun laukitan botatzen, erresago ibiliko zehalako, bale? Eta emango izut bai, betu esateuen beti, aguakatei olilua botatzea pekatu da dela. Bea badakala nahiko koipe, eta da. Baina, bueno, nik tanto bat beti botatzea. Nik botatzen dio. Nike bai. Orduan gero, gatzan puntua jarriko zu, olio tanto bat botako jozu, eta pixigarri pixkat emateko esan dugun bezala, limoi txorrota bate bai botako diozu, bale? Vale. Lako izuten hemen, izkina honekin ikusten dut, nahiko kiko zula. Hortxe askazu usagaiak, eta ni jungo naiz gainuntzekoakin. Eta, bueno, gaur egun hortzaude albistegitan, ez dakit, ez bazinan bertan egongo, zerretan egongo zinan, zertan gustatuko zitzaizun egotia? Ondartzan. Oporretan beti ondo, ez da? Hori beti ondo. Ez dakit, a ber, nire lan asko gustatzen zait, orduan gustora nagoenez asko ez dut pentsatzen, baina vegano egin zenetik askotan nire bikotekidearekin esaten dugula, montatuko dugu zer, ez dakit, baserri bat, eta gero gauza veganoekaz, eta baratzan, barazki ekologikoak, eta... Baserritarrak ingo zinaten. Ez, baina berak nahi du Kadizera joan. Kadizera? Dino horre dauzela nicho de mercado. Bai, Dagoela nicho de mercado vegano, bai. Hemen bai, pixkanaka geho eta gehiore bai, Bai. Eta egia esan, ni uste beharrezko dalare, bai. Bueno, danetik handion behar du bizita hontan. Eta adibidez, orduan, zu ze izango zinan bertako, baratzea ematezuna, sukalden ibiliko zinala, txarlak ematen, osertan ibiliko zinan bertan. Ni sukaldean, gero txarlak bai. Hori gustatzen dira, niri. Lo que pasa que sukaldean aritzeko oraindik ere falta zaitzelen. Ni beti da gustatu zait asko sukaldean aritzea, Bai. Baina orain berriro ikasi behar dut dana. Claro, dana berri. Vale. Zer da gehien kostatu zaizuna aldatzia o gehien aldatu behar izan dezuna vegano izateko? Jo, sukaldean dinozu? Bai. Jo, tortilla patata esaterako. Es que nire tortilla de patata san la leche. Kristona. Es que san kristona. Es que nik igandero egiten duen tortilla patata. Benetan? Nire etxean hori izan da drama bat. Zeran ez dozu egingo zure tortilla igandero. Ai, ama. Ez dut egingo. Ez dut egingo, barkatu. Eta inoiz ez dut berriro hain ona egingo, badakit. Oso zaila da. Claro. Arrauts barik zaila da. Baina gero eta hobeto egiten dut, Eta gero saldak, zelan egin, ikasi, salda gozoak, adibidez, Gabonetan egin duen, egon ginen konfinatuta, eta orduan bakarrik egon ginen etxean, eta nire amak beti egiten du konsome bat. Eta azken urteotan egin du konsome veganoa. Eta esan nuen, egingo dut nik, aber. Eta superon atera zitzaidan. Eta zeikutu ematzen nuen, nola intzen nahi non ateiteko? Barazki pilo bat, eta gero ardau apur bat. Kakaua? Da, ez, ardau. Ardaua, barkatu, bale. Eta adibidez, intzenun barazki horiek labian erre? Ez. Vale, hori, konsome bakizu nola ilunak ateatzen dian normalian, Bai. Guk lanen, gaur egune bai, fumet arraizalda iluna iteko ere bai, iten deuna da, barazkik labian sartu, eta barazkik labian lehortu, egosi baino, eta orduan errepuntxu bat hartzeu, beste torrefakto puntu bat, eta orduan saldateatzen zaizu iluno, eta zapore bikainakin. Probatu. Probatu. Eta hola, beste konsistentzi bat, eta igual kolorekin ebai, eta hola iluntasun horrekin, igual gizona gustago jarriko zaizu. Baina gustatu zitzaion, tio, supergozo zegoela. Seguro baiez. Hori bai. Baina, bueno, gu hori saldan neutro dianian pixkat errepuntu horrekin, pixkat emate jo beste toke berezi bat. Bai. Vale, bueno, hemen, ze musoaz? Bueno. Ondo, ez da? Noa. Basoaz. Dana batea botaitu zuta inpaltzezkantza intzaizu pixkat, ez da? Ez, dana batera ez, baina... Vale, bueno, dana bota ez zuta ateakoa, lasai, ateakoa. Bueno, hemen ikusi, pixkan lehortzen bezalai da, baina gehiagin lehortzen bazaizue ur pixka bota, ez da okuidu ikan. Hemen guain ingo deuna da, ja, txitxiroik bota bertara, vale, ingo deuna da, limoian zukua bota baitare,
raiadura eta azukoa, bila botako eskiot. Aurrera hartuko dut hemendikan, raiatuko dut pixkatxo bat. Beti, raiatzen da honean, da giratzen, behitu nola birakan abilen, bakarrik azala harrapatzeko. Ez harrapatzeko txurilla. Bestela, ez da ingo xua gelditzen. Hola, bueltaka, eta hola, buelta guztian ematen dira. Horrela segarri, guain, hartu labana, zapatu, pepitak endugu jau, eta barroa. Eta, bueno, albistetatik leheno esan dezu batzuk gogorrago diala, bestiak erresago diala, gehiago gustatzen zaizula. Ze albiste gustatuko zitzaizun gehi ematia? Ba, aldaketa klimatikoaren kontrako adostasuna dagoela, herrialden artean. Porque hori da broma pesada bat, esaten den moduan. Eta duela oso gutxi egon zen kumbre hori, COP26, eta guk egin genituen pantalla batzuk horren inguruan, azaltzeko, zergatik zanain garrantzitsua, ados puntu hori, eta aurrera egiteko, eta gero azkenean ikusi genuenean ez zutela ezer egiten, izan zen apur bat. Egia da, decepcionante. Egia esan histori hori. O danon artian jartze geha ados, o alperrik, bueno, alperrik inoiz ez da, pixkatiten bazu zehose da, baina eske zuiten nahi baz eta bestiak ez ez datezu ia alperrik gehala, ez mateu. Ni uste hori, ni arrantzalia izan da, arraian kontuan ere antzeko zerbait gertatzea. Azkenian, igual hemengo arrantza, bueno, diputaziotik anostakit hor Madriletik anesategue. Arrain hau ezin da harrapatu Mediterraneoan fetxa ontatik, baina keo, Marrokozeko harrapatu itegue. Eta itxaso berdina nahi dira. Eta berdina gertatzea hemen, iparraldian, adibidez, arrantza, atuna bedatu iten da. Fetxa batian iristen da, eta arrantzale espainolak iten due, ja arrantza hori utzi. Baina frantzesa jarraitu itegue. Eta ez dut, noa behira igea. Danon artian jartze geha ados, edo igual Frantzia juten dira batzuk arrantzatzea. Hemengo batzuk, eta esatezu. Noa behira. Pixka talde hori ere bai, danon artian ez bagea ados jartzen, saia izango. Nik usten detor irutze zaitena da, gaina nik, bidaiatzea eta asko gustatzen zaitela, hemen esaten duena, lehenoko errekak nola zeuden danak zikinak, nola enpresetatik dana erreka botatzen zan. Eta jutezea Indonesiara o jutezea Sudameriketa eta berdina dao. Eta guantxea da hori gertatzen. Eta zeratik ez duean pixkat hori pulamentuak inditen bat danak txukunago ibiltzeko, ez da? Jende gehiagi gauz munduan. Jende gehiagi, buru gehiagi, eta gizonak agintzen. Hori kudeatzea, hori bai. Baina hori dana kudeatzea da... Bota diozu guztia? Bai, guztia. Bale, harra patiatea zaiguna, ez da? Buah, harra itxura daka. Bitu, dakau pizkatan akardo azpin, bitu, ingoizut goialatxo bat hartu, askatzeko peuta da ona, eta dana ondonaz. Bale? Ni uste eta zanpatuta daula, ja horrekin moldatuko zea. Hau botako dugu organikoa, hau neaxe, eta behitu, hemen dakau, prest, martorria bota, eta platera aratzeko. Ordu ningoetena da, txiki moztu, martorriare bai, salia altzea. Bai. Ni asko gustatzen zaite gila esan. Haure bai dago jendia, o gustatzen zaiona, o etzaiona gustatzen. Eta nik ez dakit arazo badakaten, baina esketan gustatzen zaite. Dana gustatzen zaite. Hobeto dana gustatzea eserre baina, no? Bueno, behitu, hau horrelaxe. Zei txura. Eta ze usainak dauden hemen guantxe. Bueno, itxalduko dezuak, eta banoa platera aratzea. Bueno, nik usten dut, hemen txegarriko deula. Bale. Azteko eta behin, bastar batian, tofua. Hemen gauza bat. Bueno, honi limoi pixka bota bernion da ez dio bota, baina baik ez izango joten hemen jarri, eta gero gainetikan raiatu ingo dugu pixka eta listo. Bale, hau horrelaxe. Azteko, jarraitzeko. Beitu, erramuan ostuak enduingo deu. Ez da, geho, hautik gane halko gendun atea, Beitu, hemen horrelaxe. Beitu, pare bat ostu erori zaitu. Baina, horrelaxe. Bueno, eta guain, ziztu bizian, junbierko zea, ez da esan dezu iruretan laneon bihartzeala. Bai. Eta, bueno, goizetan libre dakazu, edo... Goizetan libre ez. Umea daukat. Umea dakazu. Ikastolara doa, baina ordu
ordu 2, ordu 3, eta orduan gero nigaz bazkaltzen du. Txikitsua da. Bai, klaro, eske bestela ez dut ikusten. Claro. Orduan, gutxi doa ikastolara, egia esan. Pateore daka itxura bat, ai ama. Bueno, Ontxe, saiatu naz. ogi pusketa baten gainean jartzeko moguan. Hau, garriko dugu hemen, mitu erdian, lagungarri bezala, eta gaur nola martorria dakaun, ez dio perexila jarriko, martorri osto gotxoga jarriko jo hemen, eta nola, esan deun olio salia gehala, pixka boten Bai. Tantotxo bat horrela, trat, eta trat. Betu, indeu, plater bat, eundokua, veganua, indarrazko emateuna, eta posposik ibiltzeko mokua, ez aldala. Oso kompletoa. Oso kompletua, ez da? Pinta ederra deko. Bueno, guantxe jango dugu. Arrezkitxo bat atea eta atera. Bueno, lagunak, arratzaldeuna pasa, eta bihar hemen izango naiz, bihar ostirala. Ihu!